Governors. Collage. Collagea da elementu anitzak batasuna duen osotasunean batzen dituen teknika artistikoa. Batzutan arriskutsua izan daiteke, baina are eta arrisku handiago hartu, emaitza are eta aberatsagoa izan daiteke. Arrasateko taldearen hirugarren lanak asko du horretatik. Ibilbide luze eta emankorra duen Juanek, pieza, joera, tendentzia, bidelagun eta esperimento asko batu ditu Governorsen lan berrian. Governorsen bereizgarri handienetakoa da, doinu indartsu eta itsaskorren arteko eremua ia ezinezkoari eustea. Eta lan honetan muturrak are eta gehiago aldatzen badira ere, lemari tinko eutsi diote, iparra inola ere galdu gabe. Ezagun da Juanek melodia borobil eta unkigarriak lantzeko daukan abilezia. Eta hotsarekin orain arteko erregistro garaienetara heldu da. Kantatzerakoan ez garela hil akordatzen baita. Bizi irautea da berarentzat. Badira aipatutako ez gain, kolasa beratxau osatzen duten bestelako kolore, sentsazio, sonoritate eta protagonista asko. Baina hobe kolasaren behatzaileari bere kabuz piezak ukitzen, sentitzen, elkartzen eta lotzen uzten badiogu. Ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik, txoria, txori. Bueno, tema dek hori, oain dela hiru diska daramazkit behaiekin, garrasi egiten, eta oain dela lau bat urte sortuko zen, Juan ezautu nun, lehenengo diska guain gendun, Gobernorsek egin zuen lehenengo diska gua, eta ja bigarrengo diskatik aurrera, Nestor sartu zen baita ere diseinioan arloan, eta orduan frentikodrama izango litzake lehenengo egin genduna biok batera, eta azkenengo hau, collage baita ere argazkiak nire aldetik eta diseinioan Nestor repartetik. Aritz Arregui, el ingeniero, ya me había hablado de ellos y me había avisado que iba a recibir la llamada de Juan me llamó, me propuso esto y así de sencillo. Egia esan Legeitioko lagun batek aipatu zidan bere ezagun batzuk edo Arrasateko edo Governors izeneko talde batean jotzen zutela, talde bat zutela eta nahiko zutela letraren bat egiten edo laguntzea edo, eta esan nien telefonoa eman, da esan nien deitzeko beldurri gabe eta holaxe hasi zen. Governors eta bion arteko elkarlana sortu zen egia esan preso politikoen etxeratze borrokaren bidez, egia esan behar bada. Jaialdi bat egiten da Nafarroan, Gutero Atortxurrok izenekoa, eskatzen dagoen apur bat preso politikoen etxeratzea, eta eskatu eskuen balde batetik niri letra bat egiteko 11. ediziorako. Eta Governors taldeak egin zeuen musikea, da orduan ezagutu gendun elkar. Asko guztu biaten emaitza, lan horren emaitza eta lan egiteko modue. Eta gero ja, aurreko diskoan be kolaboratu nendun, eta ingoan be posarren. Gobernorsekin elkarlana baino lehen, nik laguna handia dut, ondarrutik dut laguna Keu Agirretxea, banekien berak bertan jotzen zuena, eta nolabait, denbora gutxira, Juanek deitu zidan, esaten nola disko berriak grabateko zutela, asmoa betzaba zeukatela, eta horretarako interesa dira ziziaten nik argiteratu berri liburu baten, poema liburu baten gaineko bentzatango letra pare baten gainean, eta horrela hasi ginen harremanean. Ez peldoi alpian hilik ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik, txoria, txori. Well, the whole idea about linking in with a Basque rock band came about. We've common friends here in Belfast who are from the Basque country, and I've been involved with the Basque support network for the Basque troubles over many years. And when I was asked to do this project, I jumped at it because it was a great opportunity, and I'm very pleased at the fact that they chose to do a cover version
of the song about Bobby Sands, which was sung for Marcella, and found that in terms of the manner in which they treated it, it's obviously a rock version, but I have heard a sample of it and I'm very, very pleased. Also spoke to one of my colleagues who's a young musician, and he was actually raving about it, thought it was an excellent adaptation, very lively, and also that in terms of the fact that a Basque rock band 20 years on from the day that I wrote the song, or from the year that I wrote the song about Bobby Sands, that they've decided to do this. It shows, it's a testament to the impact that Bobby Sands and the Hunger Strikers have had around the world, and obviously with our Basque comrades who are very, very much involved in struggle, who have been through hunger strikes, many hunger strikes themselves. It's a testament to the impact that Bobby Sands would have, and I'm very, very pleased to have been able to be part of this project. Ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik, txoria, txori. Taberna baten sartu, ideiak bota eta bota, eta hortikan, nolabait, ideia onoiek lurreratu, eta gure posibilitateen barruan daudenak nolabait selkatu, ez da? Kontatu zigun pixkat nahi zuela egin, muñeko de monstruo figura bat bezala, sortzen zena mezkla horretatik. Mikel Ezenkena kolas bat da. Horri nendun kolas bat aukeratu nendu zen bere kanta batzuen zatiak, eta musikaren metrikari jarraitu, eta klaro, alegindu nintzen testu koherente bat sortzen. Hau da, berari buruz esan gure nenduna, baina bere berben bidaz. Hombre, liburuko bi poemak kartzelari buruzko poemak dira. Izan be, poema liburu horretan biltzen diren poemak kartzelaren gaineko poemak direlako. Eta konkretuki, eslekuak eta igerian, adierazten dutena da, pixkat kartzelaren bakardade horretan komunikatzeko dituzun hainbat elementu azpimarratzen dira, eta hortik batez be, idatziz egiten den komunikazioa da azpimarratzen dena. Izan be, bata bestearen artean beti idatziz komunikatzen garrelako, modulo batetik bestera. Ezagit, horrek kantuaren inguruan sortu zidan olako gogoeta bat norberak kantatzearen inguruan, eta musika horrek barruan sortzen zuen temple horretatik hitz batzuk joan ziren marrazten, eta orduan nik gai bat sortu baino musika entzunez hitzak jartzen ari nintzela, hitzak berek sortu zuten olako esanahi bat ez bereziki konkretua. Ez peldoi alpianik, ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik, txoria, txori. Dudik aberrazten ditu, baita ere asko esautzen gana galako. Orduan, horrek ematen duen konfiantzare onuragarrik izaten da laniako. Nik gutxo eta oso gauza zati dutan pea eta beak ere bai nahi. Zentzu hortan ez daukagola edukazio faltzori eukitzeko beharrikan. Esperientzia nahiko simplea izan da, egia esan. Abia puntu hartatik gero e-mailez komunikatu ginen, eta orduan iaia elkar zuzenean fisikoki ezagutu gabe bukatu dugu lehenengo esperientzia, baina, espero dut izango dugula elkar begiz begi eta musika bestera batera entzunez ezagutzeko aukera. Ha sido muy sencillo porque Juan tenía muy claro que lo que quería, ya en la maqueta tenía más o menos definido cuáles iban a ser los arreglos de teclados. Pero de todas formas fue muy generoso por su parte también, porque me dijo que o lo que yo viera que se lo contara, y al final creo que algunas de esas ideas han quedado ahí en el disco. Egia esan diskoekin oso gustu egatu nahu, saiatu gaituk atope, eta gauza bat izan du da estudioko lana, eta beste bat izan du da estudio aurretikan, maketak pasatzen ibiligea, lana nolengo gendun izketan jardun deu, estudioa sartu aurretik. Orduan behin estudioa sartu dian ezkeoztikan oso lana oso errexkun da, eta gero emaitza notatzea. Eta emaitza oso pozina. Ez peldoi alpianik, ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik, txoria, txori. Nik ustete diskuak nahiko
Joanen lan egiteko era oso markatu da. Igual ezberdintasuna izango litzateke, igual elkar gehiago izautze ginala bigarrengo kasuan. Baina Joanen lan egiteko era nola bere eradakan, orduan diskoek alde horretik bastante antzeko egin zaizkite lan egiteko garatian. Eta gero musikalki, Nei Frenetiko Drom ere disko potente irutu zitzaidan. Eta hor, zan gure borroka zan Frenetiko Drome superatzia edo... Eta ez dakit. Nire denborak esangoik. Nikola guain bote pronto esan dago. Eta nire itzi milian esan nahiko nuke nik uste superatu deula edo bere itzi disko majoa gaz dela. Kantu aldetik esan nahi dut, Ez peldoi alpianik ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik txoria txori. Joan jarraitzen dut, Ekonen bateria jotzen zunetikan, beti jarraitu izan dut, leheneko diskatikan, da, bueno, ez dugu aukera entzuteko diska osoa, abesti batzuk jarri zigun kotxean, eta baina, bueno, beste diskak asko entzun da dizkagu, eta baganik hau ez zela izango gutxiago, alde antziz, no? Beste pauso bat aurrera izango zela, eta nik uste diskazo bat izango da. Uste dut kantu bat esendetan entzun behar izaten dela norberak patxeadaz eta soseguz pixka bat hori neurri batean baloratu izateko, baina lehenengo sartu aldian nahiko errex eta gustora sartu zaide. Niri Gobernorsen estilua gustatzen ja eta aspalditik. Baina otzut ja atortzurroken sasoitik ero aurreko diskoan bebai eta horretan bebai. Entzun dodana gustau jat, biro bat. Badakit gitxe gora bera berme handiko talde bat dela zentzu horretan, musikoen kalidadean aldetik eta bai Juanen buruaren borborreten bako horregatik, ez? Contento, satisfecho con el resultado. Un poco sorprendido porque la maqueta ya estaba muy trabajada, la que me presentó Juan, y muy cerca de lo que ha sido el disco al final. Ha habido algunos cambios que me han sorprendido, pero bueno, ya digo que más o menos lo que esperaba. Pero musikalekite esango nuke igual daudela, ez dakit, ez dago, badaude kantu kaineruak, baina uste oso melodi potentia dituztela, kantu potente horiek ere, kantu bizkorragoa dian kantu horiek ere. Orduan ez da igual, ez da horren iluna, igual, ez da Frenetiko Drome bezen iluna. Eta gero aparte dazkate beste kantu batzuk, ez dakit nola esan, nahiz da gitarraten suak eta base potente bat euki, ez dakit, medio tempo guadia eta ez dakit, nik uste jendia iristeko kantu majoak daudela, ederra daudela. Ez peldoi alpianik ez dago itzultzerik, ez dago beste goizerik txoria txori.